Lanbide Heziketan egiten dugun aholkularitza eta transferentzia lanaren helburu nagusia eta hasi ereduaren implementazioan laguntzea da, eta bertan sortzen diren kezka eta korapiloei bide emoten laguntzea da. Horretarako etengabe ikastetxeekin eta irakasleekin elkarlanean aritzen gara, eta jorratzen ditugun gai nagusien artean badaude erronken diseinua eta horretarako metodologia aktibo ezberdinen ezagutza, zikloaren edo programazioaren antolaketa, konpetentzien garapenera bideratutako ebaluazioaren diseinua eta implementazioa, irakaslearen rola eta ikasleekiko dakagun begirada. Horri gehitzen zaio, teknikarekin batera egin dugun tasi eredua ebaluatzeko ikerketa, orain dela 3 urte egin genuen lehenengo aldiz, eta aurten bigarren edizioa egin dugu, eta zentzu hortan irakasleen eta ikasleen eta enpresetako instruktoren parte hartzea oso altua izan da, eta ikerketa honi esker badakau tasi ereduaren ebaluazioaren inguruko ondorio batzuk. Eta horrek era berean elikatu egiten du ikastetxeekin batera egiten ditugun saioak, aholkularitzak eta bestelako proiektuak. Lanbide Heziketako ikastetxeekin batera, bigarren hezkuntzako masterra ere elikatzen dugu, ulertuta irakasleen hezkuntza ulertzeko modua aldatzen dela gelako elkarrekintza eta hori dela gakoa. Eta bestetik, transferentzia eta aholkularitzaz gain beste 2 proiektu egin ditu edo ditu eskuartean. Alde batetik badakau Gipuzkoako Foru Aldundiko proiektu bat, nun Lanbide Heziketako ikastetxe eta enpresen arteko elkarlan horren hobekuntza bilatzen dugun, eta beste alde batetik Estatu Espainoleko Ministeritzako proiektu bat dugu, non Euskal Herriko Lanbide Heziketako ikastetxe batekin batera saiatzen ari garen eta hasi eredua Estatu Espainoleko beste 3 zentrotara zabaltzen.